Barberu, bai, barberu ibiltzen zen, baina dentistenak... Eta barberua zer ibiltzen zen, etxerik etxe ibiltzen zen? Etxita gutu zen. Bai. Etxita, eta gero hemen abeletzen mon zen. Eta gero batzak behin pinte, baina barberu etxerik etxe ibiltzen zen. Bai, bai, eta zeite ban, labanagaz edo... Labainiaz. Labainiaz. Eta bizarrak altu li, bai. Ba, ba, hartu dugute, bat zaur nomez, dut boran babetxe, eta berak dut zen, abeixo horik. Bai, bai. Etxita, berak dut zen. Bai, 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 eta zer, astean behin edo zenbete doi zer ezan? Buxerra etxin bekentzen ben asko, atxurraz. Bai. Horaz, ze horrez, etxin kentu eta uli bat egot, eta uli ezen zezan dira lan txek. Bai. Uli nela, haitik eta nigelan kursatu nik joan. Bai, haitxeri eta zeu eri ja ez, zeu eki ja zeu ekeiten zen duen. Ez, uli bizarra entzen dugu nik etxin, atxurraz. Atxurraz. Atxurraz kentu, de labainia, zolda urutzen egin labainia zekentzen dago. Bai. Ikezina labainia zekentzen eta labainia zekentzen dago. Eta jagoirik edo erabiltzen zen duen, edo bitze edo zeo zorbatzen zen duen, jaboi. Eta gure guzti, bai. Jaboi gotu zen, jaboi ez da hain, esku erda, zertuta, da brotxa bat az. Bai. Jaboi guzti honako, jabo, hau bat zabarro luzerako jaboi zen zen, bai. Usei gozu guionak. Bai. Guzti, zer da brotxia ez. Brotxagaz. Da brotxia ez da, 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 da